Ni naiz Juan Altuna Arranbide, Hondarribikoa. 1952 jaioa, Hondarrabilen jaio, Hondarrabilen bizi. Naiz 100 metro naiz mugitu jaioteko lekutikan. Eta 14 urtetan, 14 urte arte, eskolan aldamo hura, eta erdi lanian, eta bera maika urtez gero, etxien laguntzen. Eta 14 urtez gero, hasi zen aita honakin, itxasuen, arre txikitan. Txibitan, arre txikitan, eta bi arraunoko bote batien. Gero, 56 urtekin, motor txiki bat, 6 metroko motor txiki bat, diesela. Orduan, diesel denak, Frantzitik hartzen ziren denak, estraperluen denak. Hemen Espainia zen horren motor txiki dieselikan. Eta haekin hasti ginen, palangrikin, beste transmailu mogoko zare batzukin, eta haekin ibilintzen di, hogeita lau bat urte artero atunetan, orduan atuna barruro sartzen zen, eta kasan, zimarroitan, kasan eta horrela. Gero behin hogeita lau, hogeita bost urtez, gero ura ofizioa laja eta arrantzan hasi ginen. Arrantzan, bajurako konkreto deitzen dena antxoetan, atunetan, liberuekin, orduan ja hasi ginen. Biharren eskuko bapore ate hozi genuen, eta haekin hasi ginen. Ni generalian, 24 urte arte beti makinan ibili naiz. Eta Osaba zen patroia, ne ama zenan anai bat, eta haekin bizketa zinitzen orduan, gauza ikasten. Pasarkin zuen, azkar fallatu. Gaxorik, urte bete pasaba baino leheno, gaxorik gehatu zen, eta neko hartu beharra zandu nuen puenteko mandua. Eta bakizu, beti nogatadak, aztieren beti nogatada pasatzen dira. Eta denik egin ikastere, beti zerbait ikasteko faltan gelditzen geha. Eta atxeti biltzen ginen. Antxoetan, atunetan, horretzen ez karretik, ezko parejo ginen atunetan, eta alezien, kanabelakin eta zeakin, ea luxeta joate ginen, eta zimarroia hundiak kanabelakin. Eta etzen ez sonarrik, ez sondarik, gizonan habilidadi zen orduan. Eta suert izan dugu nuen, enuen gizon bat, etzen familikoa, baina oso gizon azkarra zen, oso habila zen. Eta hain esperantzan joate ginen itazua. Ark zautu arraiak eta ark ikusi eta ark beste askok egiten ez genuena, ark bazeukon habilidade bere zilura. Eta puerto guztietan beziroloko gizonak, bestela no podia ser. Eta haekin, zemeti urte, irue berroita mestozti, berroita mehetzilan, hartu genuen barkura eta 5 urte ibili. Iroita zazpilan egin genuen bapore berri bat. Gloriosa Maria Auxiliadora. Eta, dira, barko desenti ezen, eta haekin ja atunetara urrutio joaten azitzen ginen, eta zimarroita baino atunetan gehiago gu. Eta Hondarrabiko tendentzia asko barko txikillo eta ziren zimarroitan ibiltzen ziren. Eta gehu bapori urain genuen joaten urrutio, azo ez aldera, Finizerretik oesterago, eta antxet. Defenditzen ginen, batzoko betogo, bestik askiztxogo, eta leku guztietan bezala. Batzok habilidad ondile esan dute, iztutan besta habilidaderik esan du, baina jende oso habila bada. Jende oso habila da. Hondarrabilen galaktikos, deitulik jende bilik. Eta, han joak eginen gure, tirrikitarraka gazti eginen, hasi berriak, zehozenai, iluzioa, beti hori eukite, zehozen jabe izateko.
Eta nire Mexiko zera, bi arraunoko bote bat, bueno, onazis una mierda, comparado conmigo. Eta ilusioa, zeo zen jabe izatia. Eta bueno, bago zen, a duras penas, pero aurrera joaki ginen. Eta 72an, zinen lehatztan ibiltzen ginen, ondarre bitikan 80.000. Eta Mexiko Maria, bai, mare desente egin genuen. Eta biharren zea zen. Ate egin igandien gaberdian. Eta egun guztie pasa genuen eta parte txarra zian. Oso parte txarrak. Zurreko aizia, parte txarrak eta batzuek itxea abiatu zian, eta gu gehatu inginen, beste bat, eta gu gehatu inginen. Eta goizian, 6 ankla altxa, eta itxera abiatu inginen. Eta handik ordu pareatero 3 ordura barko urartzen hasi izan. Gero eta ura gehiago, eta inorrez aldamenian, irratitik deitu, batek erantzun zuen, zer etorri, eta halago bati, alturoko barko bat azaldu zen, Mar Almeiro, eskerrakari. Ark jaso zion. Mexiko persona zen. Beste vaporeaz zein zuena, zakur bat izan zen. Nire lehen guztua bazu zakur bat, matxezuen ark, eta hartu eta ura boto zuen mexi ura, gero beste gainuntzekoak, eta ni vaporin gehatu nintzen. Remorkian hasi ginen aurrea eta etzen posible zehitzia. Zen ura gehiago eta gehiago, kulata, motorra dana tapatu urekin, eta, bueno, para, soka bat bota, txaleku jantzi, eta urera saltatu behar izan duen. Atun bat ezango liken bezala enbarka barrura, eta pasaira, horrengo goitzuko zeitan alau ginen pasaira. Momentuan ez zaga kontuatzen. Ze peligro, ez duzu peligrorik ikusten, ez duzu ze egiten, baina gero itxe etorri ginean bai kontuatu ginen. Guri kostaziuna, vaporiura, atzera lehatzia. Eta ostea barriz ere zerotik hasi behar. Ni mundu goiti bere erorizitzen niri. Eta bueno, berriro hasi. Orduan esan zen, petrolioan igoera ura, eta gauza garestik juntzien, vaporiak arroztegia, garestik juntzen, eta besti zer intzen, eta berri egiteko ez genuk handi hori. Eta, bueno, biharren eskuko vapore bat, ondarrotik erosi genuen, Due gora berak esan du nituen, Madrira joan, paperak egin, tratua pixka diskutitu eta gauzak, kredito sozial peskerokin, eta, bueno, gure erosi genuen, motor berria sartu, eta auxiliarrak berriak, eta, bueno, ondo jarri genuen, eta arekin, zei berrizte, pastea berrizte, berrizkotik hasi. Eta, horrela, 3 urtean hola zeitu genuen, eta 78 arte. 78an azaldu zen Venezuelan auta hori